Bagatoz berriz be gure bartuluekin bueltan, montaude atzera agertu kisa eta hasi deixela musikia. Eta ze moduz 1980 urte buelta hartako Leintz Baiarako zenbait talde gogora ekarriaz hasten bagara. Musika gogorra oroar urte horretan gurian egiten zana, baina bestelako estiloak bazian han eta hemen injarrian. Kaixo, atzaldeon. Bueno, gaurko porruzaltan eska musikari buruz hitz egingo du apur bat. Bueno, apur bat ikusteko ze ezberdintasun da zen, orain 35 urte egiten zen eska eta ontxe bertan egiten dana. Ontxe bertan ikusiko duzue Batmanersen kantu bat. Hain zuzen, txibiston grabatutako kantu bat. Eka grabazioa Ramon Ugaldek egin zuen, eka, Batmaners, Miguel Caixero, eska, beste bat arte. It's not the light of life.
Inglaterrako eskatalde esanguratsua zan Bad Manners. Bergarako txibistoko kontzertu horretan, publikoan artean zian bestiak beste, Arrasateko Zakarrak taldekua. Mila 1986an sortuta, orduan Hasibarri Xazan taldiak gerora eukieben eraginik nazioartean be. Eta izeneko hainbat talderekin joeben eta hemen. Eurek goguan eukain adibidez, MCD-rekin sondikan egindako kontzertua. Eta MCD aitatuta, MCDB egon zan Arrasaten. Compañeros de Altos Hornos y Vencileza. Una solución, España unida y libre.
Gernika otan bizkaitarrek, eta reincidenteseko andaluziarrek berriz Marina Leda, Andaluzia entera kantuan. Taldiak saxofoi eta guzti jarduten eben garaixan, 1993 aurretik. Dos cojones que atacaron a la burguesía, sembraron los caciques en el pueblo, que durmieron en melancolía, picoleros que nunca pudieron combatir tanta barricada. Andalucía entera, como Marina Leda. Andalucía entera, como Marina Leda. Quemaron y pisaron la bandera. Los que cantan nuestro himno, diciendo por los pueblos y no por España. Los que han terminado sabiendo que esta mierda no es democracia. Andalucía entera, como Marina Leda. Andalucía entera, gato por culo. Reincidentes Euskal Herrixan, eta reincidentesekin Andaluzian bira egiten izan zan adibidez, Malaina, Arrasateko beste talde bat, 1990 urtean. Hemen Malaina etxeko kontzertu baten. Estamos preparados, la solitaria, está caliente el ambiente, fuego que brilla, solo falta dejar y muy rápido, vamos a empezar, ya vamos a empezar. Ia, lasaitasun apur bat oin, ez da, Juan Carlos? Guretako udazkena oso polita da, horriak nola jausten direan eta, bueno...
Juan Carlos Irizar, Debagoieneko musikari oparuenetakoa. Ataratako disko kopuruari dagokionez behintzat, hala izango da. Eta nobedadiekin zetorren, pianuari soinua gehituta. Pianoa eta soinua nola biak diren oso politak dira, instrumento nahiko politak, alkarrekin alde batetik musika eta beste aldetik biok oso ondo konpondu gea. Eta hemen beste ingeru txopilia eskolarteko abes baten topaketan. Beste honek, justo aingerutsuak ez dago emuten. Zalantzarik ez dau taldeko kidiak ondo pasaiten ebizela, baita publikoaren zati bat be. Beste batzuk baina seguro gustura egongo ziala, adibidez Benito entzuten.
beti penaren hatxa. Zure ezpainetan loratuz doan, goizeko hitzetan belardi zera, eguzkitan zilardiz dira. Goizeko hitzetan belardi zera, eguzkitan zilardiz dira. Benito Lertxundi handuxa, Oriotarra, haupa Orio, eta haupa Mondra, zela ez, Jose Ramon Bitoriak egin jako, bere himno eta guzti. Bai, ala izan zen Mondraren ere zerkixan sorreria. Datorren astian, beste gai bat eta artxiboko altxor geixau. No, la de aquí. Vamos a comprar aquí,